Marko folgore itsasontzian. Etzazu aztu, Marko, Mediterraneo itsaso ederraren bazter batean jaio zinela. Ziur nago bere urgardenek zure amaren begien antzekoak babestuko zaituztela. Ez aztu ez da ere nire maitasuna lagunduzula, ez zaudela bakarrik gure pentsamendua zurekin dagoela. Urgarden hauek zure amaren begien antzekoak, zure amaren begien antzekoak. Ea, Jaiki, lanean hasteko ordua da. Oraindik ez aldu zuen nahiko alo egin, alferrontziak. Orain txelo hartu dut eta... Altxatu, 8 ordu daramatzazu lotan, zeregin handia dago. Egun ondenoi! Esnatu egin zaitugu, tira, Marko, zu jarraitu lotan. Amarekin egin dut amets, lanean hasteko irrikaz nago. Guazen! Ez aldu zuen zuen alferontziak, ikasi Markoren gandik eta Jaiki azkar. Non aurkituko ditut txingar batzuk, Leonardo? Txingar batzuk? Bai, sua pizteko. Aizu, Marko, nahi baduzu geratu ean beste pixka batean. Zer egiten diozu ez parre alprojak, zuek alako bi balio du. Bukatu dut, zer egingo dut orain, Leonardo? Patata txikituko alditut. Dastatu hau. Gozoa dago? Oso gozoa mundiala. Baina zerbait falta du. Esan, zer egingo dut orain? Zer egingo duzu? Patatak zuritu ditut. Orduan eseri zaitez eta hartu atseden. Oraindik ez da atseden ordua. Gainera, nola edo ala ordaindu beharko dut, ba, bidaia? Ez estutu horregatik. Lan gehiago edo gutxixiago egin itsasontziak berdin eramango zaitu Brasilera. Zer egin behar dudan esateko esan dizut? Jakin daiteke zergatik azarratu zaren? Itsasontzi batean gaude eta hemen ez dago zer egin handirik. Zer, ume hau da Brasilera daramagun fardela? Haizu, niela izume... Horixe ez, Marco Rossi mutil handia da, jada. Bai, ikusten dut. Horregatik lan egiten du mutil handiak sukaldean. Benetan mutil gogorra bazina, ez zenuke sukaldean lan egingo, baizik bizkarrean marinelekin. Sukaldari bat ez da mastara igotzeko gai, eta itsasoak hortzak erakutsi bezain laster, sukaldean ezkutatzen da kakadariola. Koldarren lana da hau. Tira, atera idazu gosaria.
Zer esan nahi duzu horrekin, biguna naizela? Mesede egingo lizuke haize fresko pixka Marko, bat. ez atera gozaria. Kalte egingo dio koldar bigun batzue prestatutako janariak. Zer? Nuen... Ez eman, Marko. Oh. Gozaldu dezala nahi badu haize freskoa. Bai, agian hau baino hobea egongo da. Ez, Itxaron, txantxetan ari nintzen. Barkamena eskatzen dizuet. Oi, kakazarra. Aurrerantzean kontuz diozunarekin hau beroa. Neurtu zure hitzak. Bai, orain emango didazue. Gogoan hartu. Zer, behingoagatik barkatuko diogu? Bai, Zortziterdiak. Aizu, Marko, lan eskezinen oraintxu. Eraman kafea kapitainari. bai sukaldari burua. Ongi. Ipar-iparreki aldera. Ipar-iparreki aldera! Ipar-iparreki aldera denak emanda. Ipar-iparreki aldera denak emanda. Aurrera! Gozaria, ofizial jauna. Mil esker. Mil esker. Ze ordutan nahi duzu azkaria ekartzea, kapitaina? Betiko orduan, ordu bata puntuan. Ordu batean, zure aginduetara. Marko, Zer, ez dakite esan dizuten, baina Marsellan egingo dugu lehen geraldia. Gutun bat bidaliozu bertatik zure aitari lasai egondari. bai, bidaliko diot, kapitaina. Nire semeak gogorarazten didazu, zure adineko mutiko bat lo egongo da oraindik. Oporrak eman dizkiote. Bai, ni ere oporretan nago, zure baimenarekin. Ederra. Hau poza, aurrena Rio de Janeirora eta handik Buenos Airesera. Ama ikusiko dut berriro. Oraindik ere ezin dut sinetsi itsasontzi honetan nagoela. Itzuli naiz, Leonardo. Pozik ematen duzu, Marko. Itxasaizeak egin dizu antza denez. Itsasoari begira egon naiz eta arrazoi duzu. Lasai hartu behar dira gauza. Ari zara moldatzen pixkanaka. Niri ere asko kostatu zitzaidan. Tira, probatu zazu hau. Mundiala dago. Honako belar hauetatik oliarakadatxo bat bota diot. Gure amak egin oizuen bezala. Gure ama. Erreginen pareko sukaldaria zen. Sukaldari onak dira erreginak. Zer dekit panik, naiz eta sekula jauregi batean izan. Tira, berriketari utzi eta zoaz mastan lorea landatzera. Zer? Mastan loreak? Bai horixe, zoaz eta ez azaldu sukaldera agindutakoa egin arte. Baina itsasoan ez dago lorerik, nondik aterako ditut? Atera nahi duzun tokitik eta behin landatutakoan ondo ureztatu eta ongarritu. Ondo ureztatzeko? Hala, zoaz. Arraioa, ea pixka batean bada ere pakean uzten nauen. Loreak mastan, ez dut piperrik ulertzen. Loreak mastan. Ez zaite zer bururatzen.
Zerbait polita ikusten duzu hor goian? Uste duzu loreak mastan landatzen badituta ziko direla? Zer diozu mutiko? Agian ondo ureztatu eta ongarrituta? Ureztatu? Bai, ofiziala, ondo ureztatzeko eta ongarritzeko esan dit Leonardok. Loreak mastan. Ui, jau, lepoko mina. Ezaintzako zatartu inoz horrek esandako ergelkeria guztiak. Baina Leonardok? Nik esango diotorri. Ez iozu inori esan, barre egingo dizut eta bestela. Hartu zazu baldeka da eta ureztatu iezaiozu berari burua. Ea loratzen zaion, horrelako pailazorik. Behar bada ez du ezagutzen marinelen hizkuntza, Rockiri galdetuko diot. Rocky! Zer duzu? Zer esan nahi du marinelen hizkuntzan, mastan loreak landatzea? Ez dakit ondo ulertu dizudan. Mastan loreak landatzea esan duzu, ez dut sekula entzun. Tira, zoa zure arropen bila, zakarrontzien ikusi ditut. Aiba? Nori otu otea zaio zakarrontzira botatzea. Ba. Hau da kusidadea. Eskerrak esan didazun, Rocky. Ez daukat eta beste arroparik. Garbitu ondo. Bai. Itxaron, ez bota agian beharko duzu eta berriro. Zer ba? Urgeza baliotsua da hemen, ia janaria edo airea beste. Ura? Nahi aina urgazi daukagu, baina urgeza ez? Ez dut ulertzen, Rocky. Pentsatu pixka bat, ibairik edo aintzirarik ikusi duzu itsasontzian? Ez? Nola ikusiko nuen ba? Upeletako urgeza besterik ez daukagu. Behin itsasontzi bateko tripulazio osoa hiltzen Atlantikoren erdian urik gabe geldituta. Benetan? Pertsona bat luzaroan bizi daiteke jan gabe, baina ez edan gabe. Horregatik ez da tanta bakar bat ere alferrik aldu behar. Eta nola garbituko dut hau? Bai, oso zikinatako. Urberoa behar duzu, zoaz eta eskatu jezu soginei. Urberoa. Bere alan etor. Orain txarte. Arrato jau nazka! Arrato ja! Ura behar dut! Ez dizut entzuten, esan nozenago! Ura behar dut arropak garbitzeko! Ongi da! Hartu horko iturritik! Ongi! Mila esker! Aurkitu dut! Kontuz, oso bero! Bai! Mila esker! Amedio! Hori da piura! Zigindu egin nauzu, Amedio! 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 Zato zona agudo! Eta zintzo portatu! Eman didate. Begira Amediori, garbitu egin beharko dut. Amedio, non ibili zara horrela zikintzeko? Egongo altzara geldi, berriro zikintzen bazara ez zaitut garbituko. Hura ez da alferrik galdu behar. Eutsi, gainetik botako diot. Ez zaio dutxa gustatu, iesi doa. Zarral naiteke. Ara, gure sukaldari txikiari pasatu zaiota aserrea. Ikusi egin behar zenuen goizean. Begietatik txinpartak ateratzen zitzaizkion. Ara, aserretu egin altzarete ba?
Bai, biguna deitu dit eta sukaldean lan egiten dudalako. Tira, ez gaitezen berriro hasi. Sutan jarri da eta burruntzaliarekin eman behar zidala uste nuen. Aizu, zer nahi zenuen ba? Sukaldario koldarutxak garela esan ezkero. Esan dizut txantxetan ari nintzela. Ni ere sukaldean sartzen naiz behar denean, mutiko, ez alda ala, Roki. Bai, eta arropak ere garbitzen ditu zikintzen zaizkionean. Zer remedio, beharko? Ez dakit nork bota dituen nire arropak zakarrontzira. Postako zait orain ondo garbitzeak. Eta eskerrak zuk esan didazun, Roki. Zeren ez daukat beste aldagairik, ez dirurik berriak erosteko. Behar bada bisitari misteriotsuak botako zituen. Nor da bisitari misteriotsua, kapitaina? Ona, oso ona izan da hori. Esaidazue, nor da bisitari misteriotsua? Ez dakigu. Inork ez daki, inork ez du ikusita. Mamu bat. Gau batzuetan, bizkarrean naratonat ibiltzen da egurrezko hankarekin hotsa ateraz. Klon, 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 klon. Ikaratu egingo nauzue. Honelaxe egiten du. Klon, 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 klon. Baina inork ez dakin orden. Gau asko igaro ditugu esna harrapatu nahian, baina ez da azaldu. Bizitari misteriotsuak dena entzun eta ikusten du. Benetan ari zarete? Gau batzuetan, biete irubider paseatzen da. Norri izan daitekela uste duzu. Sukaldera janaria lapurtzera joaten den bidaiari erren bat? Ez dut uste. Arratoi erraldoi bat? Noiz ikusi duzuzuk arratoi bat egurrezko hankarekin. Ez, Marko, ezin da arratoi bat izan. Agian pirata amorratu bat? Ez ere. Orduan ez dakit norri izango den. Ez da batxantxa bat izango. Mastan loreak landatu ureztatu eta ongarritzearen abezala, Zer? Nondik atera duzu hori, Marko? Gauza bera esan dit lehen niri ere? Hastu, gauza bat otu zen. Listo. Orain zer? Hor loreak, masta loratu eginda. Loratu? Bai, loratu. Leonardo, zatoz azkar! Bizkor, Leonardo, zatoz! Zer nahi duzu, Marko? Ze iskanbila dau, hitzegin basuago, naiz eta gorra. Loreak, masta loratu eginda. Zer diozu? Zatoz azkar ikustera. Ez zenuen bagoizeko asinetxiko. Benetan, zatoz nirekin. Banoa. Ez bultza. Bizkor! Zer, gustatzen zaizkizu? Non daude ba, nik ez dut mastan lorerik ikusten. Ez zara niri ziria sartu nahian ibiliko. Begiratu orgoian. Bai, Leonardo, ez dituzu ikusten, ala? Arropak? Bai. Orain ulertzen dut, eskegitako arropa zari zara. Egia loreak dirudite. Arrazoi duzu, Marko, amore ematen dut. Mastak loretan dirudi. Txantxa bazen, ez dala, sukaldari burua? Bai, baina alferrik nabil zurekin. Ez dizut berriro iruzur egingo. Oso mutiko argia zara. Nik uste baino gehiago. Dira, sukaldari burua. Ara, begira, Marko. Amediok ere gogoko ditu loreak. Amedio, kontuz arropak zikindu gabe! Urrengoa? Urrengoa? Itxasontzi hau mundiala da, Roki. Uste dut marinela izango naizela zu bezala. Bai, itxasontzi hau nire etxea bezala da. Zure etxea? Bai, Marko, umetatik nabil hemen lanean. Oso txikia nintzela galdu nituen gurasoak eta etxea. Ez dakit zergatik, baina honelako gau izartzuetan nire haurtzaroko kotoi zelai ederrak etortzen zaizkit gogora.
Horritzapen goibelak dira, nire familia oso txiroa zen, baina pozik gogoratzen ditu Tamaren sehaska kanta alaiak. Rocky, zure ama hilda dago? Ez dakit, Marko. Nireak aldegin zuenetik ura besterik ez dut gogoan. Orain pozik nago laster ikusiko dudalako. Laster, bai. Laster. Kanpaia, ederki geunden ba. Badakit zer esan nahi duen. Txilin, txilin, zortziak direla, baietz. Bai, eta ni lanean hasteko ordua. Marko, argiak ikusten dira. Egia? Marsellara iristen ari gara. Marsella, lurralde berri bat ezagutuko dut. Bai, eta lurralde ez ezagun asko ezagutu ondoren, zure ama ikusiko duzu azabentura, Marko? Marsellako portuan sartzera goaz.